Guretzat oso zaila da nola dijoan esatea. Orain arte batzuk hartzen zuten arroza, beste batzuk ez. Orain dana hartzen dute, eta ez dakigu zein dien guriak eta zein ez dian guriak. Baina, bueno, kanpainan ikusten dut, Espaini guztian ez dagoela toki bat, hemengo lasaitasuna, hemengo elkarbizitza, hemengo pakia daun tokirik. Osain batetik bestea pasako gara, estremo batetik bestea. Orduan oso ondo dijoa, emaitzak, hori jaien ikusiko dugu. Bizitzen nahiz, ez dakit, bagazio batzuk bezala. Nola hain implikatuta zauden, eta hain beste ez dakit, eguzkila hartzen baditz. Eta gero ez dago inoren, ez hitz txar bat, ez arpegi txar bat. Eskarrak ematen diztu jendeak egin degunagatik. Horrek ez du izan nahi botako dugu, baina, bueno. Izan nahi dut, oso zaila da guretzat nolakoa den kanpaina esatea, diferentia da. Lehen jakitzen genduen gutxi gura bera zema botateako ginen lori hartze zuena kalkulauta. Oain dana hartzeuek, ezin dugu kalkulauta. Ezkerranitza Izquierda Uniko kidea gera, eta gu gaude hemen gau eskatzeko langileari haien botua. Zergatik gu gara bakarrik langile horiei aurrea egin duguna. Bakarrik ikusi daikezute atzo atera zana Euskal Telebistan, bai estatu mailako telebistatan, kanpoa ateratzeko, dibisak kanpoa ematen ari direna. Hoiei daukate ezatu beharra, harrapatu beharra. Ez langileari ean diruarekin krisis hau ordaindoa ezin. Zergatik guk usten dugu horretera diran diruak, eta hola ateratzen duten bezala jendeai. Harrapatzen badie, ez dago hemen ekarri beharrik inungo kanpoko dirua. Ez dago guzetan zorro horiek ordaindu beharra. Jende asko ari dira hitz egiten, bai independentzi, bai alkarra dira gauza botatzen, baina inork ez du ematen soluzioa krisis hau nola nabarmendu behar dugu. Orduan, denon artean daukagu landu beharra krisis honetatik ateratzeko. Eta krisisa dago hemengo arazo handiena. Hori nabarmentzen balira dugu, beste gauzeak etorko dira segidan. Beste gauzeak bat edo? Nik uste dut guri udal hautetxi dagokionez, udaleko lanak eta batez ere udatik bueltan pixka bat egunerokotasun horretan jaten gaitu. Ez di, kanpaina pixka bat komunikabidengatik eta egunerokotasuna hautagaien hitzetan irakurtzen ari zanagatik, aurre kanpaina guztietan bezala danen borondate egona agertzen da. Borondate on horren baitan, zer izango den datorren igandetik aurrera, agertzen dian postura horiek beteko balira, segura aski astenetik aurrera aurkituko dugun panorama baino hobe aurkituko denuk, ez? Dano dauzkagu konponbidea, dano dauzkagu soluzioak, gero badakigu aurre hitzak eta ondorengoak askotan ez diala berdinak izaten. Gure ikuspuntutik aurre ikusten duguna eta kalean somatzen nahi gana da Euskal Herriak eskatzen duen politikagintza berria egiteko goratu horretan segitzen dugula, ez? Oain dela 2 urtetatik gona, hauteskundeak edo ia 2 urtetatik gona, hauteskundeak ematen nahi dian emaitza horien ondotik fungo dela urrengoan. Eta ni uste dut importante izango dela Euskal Herriari begiratuta urte askoren ondoren parlamentua ordezkatuta egongo dela, ordezkatuta behar luketen sentsibilitate guztiegatik, ez? Naiz eta oraindik segurazki esparru guztiak ez dien beteta egongo, baina gutxien sentsibilitate guztiak egongo diala. Eta horrek ahalbidetuko du nolabait, orain arte oso legitimoa ez den parlamentu horren eraberritzea. Izan ere, egun ordezkatuta dauden indarrak eta neurtuta dauden modun, dauden neurtuta gizarte honen zati handi baten esklusioaren ondorioz. Orduan, danok edo sensibilitate guztiok izango dugu aukera hauteskunde hauetan egoteko, eta nik uste dut emaitzaren irakurketa hortik atera behar dela.
guri dagokionez munduko ilusio guztiekin, udaletan, diputazioetan, ari gian bezala lanean jarraitzeko asmoz eta hasieratik esan dugun bezala soluzio argik eskaintzeko asmoz. Datorren igandean demokraziaren festa izango dela eta behingoz aukera politiko guztiek edukiko dutela aukera lehian aritzeko eta herritar guztiek edukiko dutela aukera beraien adierazpen politikoari bozka emateko eta norberaren boto asko balio dula eta inorrez gelditzeko etxean. Gaur egin esaten baizut Ordiziko perin pixka bat erdi lotxatuta nahoz, ikusten ditugu alderdi politiko guztik etorri diala eta pixka bat jendea bere egunerokotasun hortan sartzen egiala eta ez zait gustatzen, baina azkeneko uneri eta aprobetxatu berri dute gure presentziaren berri emateko. Egunek etorri, zein da nabarmenduko zenduken mezue zuen ikuspegitik, kanpaina oso adierazkorra da krisi ekonomikoari aurre egin behar zaiola eta horretan jarri behar ditugula indarrak danok eta bestea da bakea sendotzea, ez? Nik uste bi gai potoloiei aurre egiteko haina lan badaola herri honetan, datorren legislaturan.